Baionatik segurara, deikastelutik biemara. Itza guk eman genion lukone, auskalo noiz eta nondik, ona ikitsik ginenean, babes behajean. Euskara jaldialdi ardi plazara, egika aska dezagun itza, basa izak kulturelik kartea. Baionatik segurara, deikastelutik biemara. Eskurik eskukutxaren baita. Gure taldea sortu zen duela urte batu, ikusi genulako, naiz eta Hurbil bizi, Erribarko eta Eldudealdeko lagunak, bat ginela asko ezagutzen, eta hori pizka buelta emateko, hasi ginen elkarren atea elkartzen, gero sortze du festatxo bat soro gainen, izateko pues, elkarrezagutzeko egun berezi bat, eta aldarrikatu nahi dugu beti banatzen gaituena da inposatu erdako muga bat, eta mugarren kontra egiten ditugu gure ekintzak. Hemen landatu genuen gure hitza, eta landare hartatik sortu zen harreman sare mugagabe bat. Orain gure herria dei dezakeguna, mugak apurtu asamladatik iparra eta goa banatzen dituen muga existitzen ez dela aldarrikatu nahi dugu. Urteetan, mugaz gaindiko ikarlanarekin erakutsi dugu gure naia. Hizkuntza bat garela, herri bat garela. Eta Salvadorrek zioen bezala, baina ele huts dira tratuak, itxura huts zedarriak. Hitz ez tarriz ezin hautsiak, dire gure lokarriak. Eta orain pues aitez ere virusaren egin digun bugarren gainetik gabiltza gauz honetan eta kutxabirari esker ere uste dut lortuko dugula ez bakarrik zonalde honetan, bezik eta Euskal Herri osoan eta munduan zehar dauden euskaldun guztien artean zerbait polita sortzea eta gure lokarria pues berriro ere sendotzea.